ni Gorka Moreno naiz, gaur egun soziologia eta gizarte langintzako irakaslea, eta ikuspegin Euskal Immigrazioaren behatokian ikertzailea. Bere momentuan zuzendaria ere izan nintzen 8 urtez, eta orain ikertzailea. Eta ni beti ere gustatu egin zaizkit, ni soziologia arlotik nator, eta beti gizarte gaiak edo gizarteari loturiko gaiak izan dira niretzat kutxunenak edo interesgarrienak, gizarte politika, gizarte bazterketa, immigrazioa, eta bideo horri jarraituz, aukera izan nuen ikuspegin lanean hasteko. Nik beti esaten dut ikuspegik helburu bat daukala, eta helburu hori dala immigrazioa alden eta hobeto ezagutzea Euskadin. Eta horretarako, ezagutza horretan, nolabait ere bi hanka ditu. Eta hori da nik uste ikuspegik ere daukan ahalmen edo potentzialitate garrantzitsuena. Esaten dugunean immigrazio alden eta gehien ezagutzea da ikerketaren bidez, fenomenoa ezagutu eta fenomenoaren inguruan sakontzea. Hori da nolabait ere ikerketa eta hori da unibertsitateak normalean egiten duen lana. Baina ikuspegik badauka beste hanka bat. Eta beste hanka hori da helburu horren baitan immigrazioa hobeto ezagutzea, euskal gizarteak immigrazioa hobeto ezagutu dezan. Eta horretarako oso garrantzitsua da ikerketetan lortzen ditugun emaitza horiek transferitzea. Hitzaldien bidez, harremana izanik komunikabideekin, eragile sozialekin, administrazioarekin, instituzioekin, eta hori guretzat oso garrantzitsua da. Beraz, zer nahi dugu? Ikerketaren bidez hobeto ezagutzea immigrazioa, zertarako euskal gizarteak hobeto ezagutu dezan immigrazioa. Ikuspegi mota ezberdinetako ikerketak egiten ditugu, iritziak aztertu egiten ditugu, euskal gizarteak ze iritzia daukan immigrazioarekiko, eta hori urtero egiten dugun inkesta bat, baina gero mota edo arlo ezberdinetako ikerketa batzuk guk zehaztu egiten ditugu, ikuspegik integrazioaren arloan, landu egin dugu adibidez, bigarren belaunaldien inguruko ikerketa, eskolaren inpaktua, lan merkatua, eta gero askotan ere instituzioentzat lan egiten dugu. Instituzioak etorri egiten dira, eta eskatzen digute edo ikerketa zehatz bat, edo eskatzen digute elkarbizitza edo elkarkidetza plan bat garatzea, immigrazio plan bat garatzea, eta horretan ere lan egiten dugu. Beraz, berriz ere hor ere ikerketa hildoetan edo arloetan ikusten da alde batetik ikerketa unibertsitarioa, baina baita ere transferentziarekin, gizartearekin eta inguruko eragileekin zenolako harremana dugun eta ze garrantzia daukan harreman hori. Gaur, gai zehatz bat izan da, noski gero inplikazio orokorrak ditu, baina zentratu egin naiz adinekoak eta etorkinen inguruko harreman horretan. Eta zer da azpimarratu egin duan, lehenengo gauza, adineko etorkin oso gutxi ditugula, gaur egun, Euskadin. Zergatik, etorkinak lan egitera datozelako, eta lan egitera datozen heinean lanarloko adinean kokatzen dira, eta gehienak 16-24 urte bitarte horretan kokatzen dira, horrek esan nahi du ere, etorkin horiek momentu batean adinekoak izango direla, baina ez direla momentu honetan. Eta azkenean zein da harreman nagusia adinekoak eta etorkinen artean? Gehien bat etorkinak eta etorkin asko etorri direla gure adinekoak zaintzera. Eta hor datu batzuk aurkeztu egin ditut, hori frogatzeko, eta ikusten da, adibidez, Euskadin bizi diren etorkinen gehiengoa Latinoamerikarrak dira, emakumeak dira, eta gehienak lan egiten dute, esan bezala, etxeko lanetan eta zainketan. Orduan, hori izan da pixka bat azpimarratzea, eta hortik abiatuta gogoeta orokor batzuk egin ditugu ere.